Munduko oparirik ederrena. Gaur, Artzaitatxoren urtebetetze eguna da, eta aurten munduko oparirik ederrena jasoko duela esan diote bere seme-alabek. Erosketa batzuk egitera joan dira etxeko txikiak, eta haiek etxera iritsi arte itxaroteko esan diote oparia irekitzeko. Baina Artzaitatxo oparia zein den jakiteko irrikitan dago, eta etxea garbitzen hasi da ura bilatzeko asmotan. Zatoz Artzaitatxori oparia etxe osoan zehar bilatzen laguntzera. 10 sorpresa handi daude aurkitzeko eta baita kontatzeko ere. Zein izango da aurten bere seme-alabek prestatu dioten opari berezi hori? Kaixo, ni Lide Galdos naiz eta gaur Claudia Bielinskik idatzitako munduko oparirik ederrena ipuinari buruz hitz egingo dizuet. Bueno, ipuina hau aur oso txikientzat zuzendu dago, nik konkretuki 2 urteko aurrekin erabili nuen, baina 3 urteko entzat ere egokia dela uste dut. Eta, bueno, trailerrean esan bezala, Artzaita da ipuin honetako protagonista, eta historia bere urtebetetze egunean zehar gertatzen da. Eta, bueno, bere seme-alabek esaten diote aurtengoan munduko oparirik ederrena eman diotela. Baina bera, eta esaten diote ez bilatzeko, izkutatuta dagoela. Orduan bera irrikitan dago oparia zein den jakiteko, eta etxe guztitik zehar txoko guztietan joaten da bilatzen. Orduan, ipuina kontatzen joan ahala, orrialde guztietan sorpresatxoak daude, aurrei kuriositatea handia pizten diena, eta horrek engantxatzea eragiten die. Eta hori, eta bukaeran deskubritzen du zein den prestatu dioten opari eder hori. Garapen iraunkorreko helburuari dagokionez, nik azken helburuarekin lotu dut, konkretuki hizkuntza eta kulturaniztasuna deitzen den helburuarekin. Izan ere nire ikasgelan batez ere sumatu nuen beharra handiena izan zen euskeraren beharra, euskera lantzeko beharra handia zegoen. Eta horregatik aukeratu nuen ipuin hau, izan ere batez ere galdera asko egiten nizkien, ipuinan gertatzen ziren gauzen inguruan, beraiek ere euskeraz erantzun ditzaten. Eta baita ere ipuin honetan zenbakiak lantzen dira, izan ere lehen aipatutako sorpresatxo atzean beti zenbakiak agertzen dira kontatzeko. Eta horrekin aurren parte hartzea bultzatu nuen, eta bide batez zenbakiak errepasatu eta beste batzuk ikasten joan ginen. Bueno, balio estetiko literarioi dagokionez, batez ere ipuin honetan estetikoki nabarmenduko nituena bere marrazkiak dira. Izan ere letra kutsikoa da, baina marrazkiak asko ulertzen laguntzen dute. Eta bereziki aipatuko nukena da leheno erakutsirako lehiotxo hauek orrialde guztietan daudela. Eta, bueno, esan bezala lehiotxo hauek aurrengan interesa pizten dute eta horrek eragiten die historia osoan zehar lehiotxo bakoitzaren atzean zer dagoen jakiteko kuriositatea eukitzea eta gogoz entzuten jarraitzea historioa. Balio etikoi dagokionez, esango nuke hemen ipuin honen bidez erakusten den balio garrantzitsuena dela ingurukoen maitasuna eta beraien presentzia baloratzen dela. Izan ere hori, ez dela beharrezkoa opari bat zerbait materiala izatea, baizik eta ingurukoen maitasunarekin nahikoa dela, eta hori baloratzen erakusten dela esango nuke. Bueno, eta azkenik esan hori niri asko gustatu zaidala ipuin hau, eta oso gomendagarria iruditzen zait, batez ere haur txikiekin erabiltzeko. Izan ere, hori lehen aipatu bezala historian asko murgiltzera eragiten du bai bere marrazkiek eta baita lehiotxoek eta bar, eta oso divertigarria da beraientzat lehiotxoak jeistea eta atzean dagoena deskubritzea. Eta hori, eta halaber hizkuntza ere lantzeko egokia ikusten dut. Eta hortaz asko gomendatuko nizueke. Bueno, eta laburbilduz esango nuke ipuin hau oso interesgarria dela
umeak historioan murgiltzeko aukera ematen duelako, baita ere oso divertigarria dela egiten zailako, eta azkenik gauza asko lantzeko aukera ematen duelako. Hortaz, animatu irakurtzera, eta hauxe izan da dena. Agur!